kristauaren ezaugarria gurutze santua da. Hola hasten ziren, lehengo katezismo zar gehienak, pixko eta adieraziz, guretzako, kristauontzako gurutzeak alde batetik zenolako garrantzia dauken, eta bestetik ere aitaren egiteak. Bi, ze horiek gure ezaugarri oso bereziak baitira, gurutzea. Gure ezaugarria da Jesusek bertan bizitza eman zuelako. Esan genezake, Erromatar imperioko biztanle batentzako gurutzea zen tortura instrumentu bat, guretzako si elektriko bat izango litzatekena. Baina Jesusek bere bizia bertan emanez, erabat aldatu zion esan nahia. Eta gaur egun guretzako gure erlijioaren ezaugarria da, eta gainera jangoikoak digun maitasunaren ezaugarri oso berezia dugu baita ere. Beraz, gurutzea ezinbestekoa dugu. Eta guretzako, gurutzea jartzen ditugun bezala gure etxeetan, edo gure kuartotan, edo gure mendietan, edo zeintokitan adierazteko, eta zenbait kulturatan baita ere ematen ditugu, bai alako gurutzeak petxuan, edo Ama Birjinaren dominak, edo Euskalo, edo Jesusen bihotzarenak, eta esate baterako Egipton iten dituzte alako tatuajeak, gehienetan eskun muturrean, kristau direnak gurutzearena. Beraz, gurutzeak adierazten du kristautasuna, nola baita ere. Baina baita ere, gurutzearen seinalea, hau da aitaren egitea, horrek izugarrizko garrantzia dauka. Alde batetik, gurutzea esan genezake gauzatzen delako, eta bestetik ere gure dogma berezienetako bat aditzera ematen digulako. Eta da, hirutasun santuarena. Jainko bakarra dagoela, baina hiru pertsona ezberdin. Aita eta semea eta espiritu santua. Horregatik, esan genezake, kristau otoitz guztik, edo behintzat gure bilera guztik, modu hortan hasten dira. Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Eta pixkoat, nahi nuke gaurkoan, hizkuntz ezberdinetan aitaren nola esaten dan adierazi. Beraz, hasiko gineke, beti bezala, hasiko gineke latinarekin. Esan genezake, Eliza Katoliko Okzidentalaren hizkuntz ofizialean. Eta in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, amen. Modu hortan esaten da latinez aitaren. Gero euskeraz, aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Gaztelaniaz esaten da, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo, amen. Italieraz, bestalde, esango litzateke, en el nombre del Padre, et del Figlio, et dello Spirito Santo, amen. Frantzesez, aldiz, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, amen. Inglesez, izango litzateke, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Amen. Gero baita ere, esango genuke alemanez, in Namen des Vaters, und des Sohnes, und des Heiligen Geistes, amen. Gero katalanez, nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant, amen. Romanos, esango litzateke, numele Tatalui, si al Filui, si al Esfintuli du, amin. Gero arabez, izango litzateke, Bismillab, Walebn, Warroh al-Kodus, Ilah Iluahet, amin. Eta arabez berezia da, esaten delako bukaeran, Ilah Iluahit, Elohit, dala jainko bakarra. Beraz, esan genezake, izango litzateke, batzutan, islamak leporatzen dio kristautasunari politeista dela. Hiru jainko daudela esaten duela. Eta arabez aitaren egitean, erantzun hori ematen zaio. Hau da, aitaren eta semearen eta espiritu santua jainko bakarraren izenean. Ilah iluahet, esaten da arabez. Gero bulgaroz izango litzateke, buf imeto na hotxa izina ezbeteia duh, amin. Gero portugesez, esango litzateke, en nome do Pai, do Figlio e do Spirito Santo, amin. Gero rusoz, vo imia hotxa izina ezbetogo duha, amin. Eta
bestaldetik ketxuaz, esango litzateke, Dios Yayah, Dios Txurih, Dios Espiritu Santo, Zutimpi, Jinatak, Katxun, Jesus. Motortan esaten dute ketxuaz. Bestalde Swahiliz, esate baterako da, Kwajina la Baba, Nala Moana, Nala Rojo Entakatifu, Amina. Eta holandesez, esate baterako, in the name van den Vater, and the Zoon, and the Heilige Geist, Amen. Eta gutxi gora bera, hoiek esango nituzke, zitagitzen bat izan du diran, 16 batola, eta hoiek aipatu nahi nituen gaurkoan. Baina batez ere, gogora ekartzeko errealidade hori, gurutzeak zenolako garrantzia dauken guretzako kristauntzako. Eta bukatzeko gauz bakarra aipatu nahi nuke. Eta da, batez ere Eliza ortodoxoetan, eta baita ere katoliko orientalek, esate baterako batez ere bulgaroa eta errusiera aipatu ditudanean, askok, ortodoxoek eta katoliko orientalek, iten due aitaren baino alderantziz. Guk egiten dugu, kopetatik, bulareraino, eta gero ezkerretik eskubira. Eta haiek egiten dute eskubitik ezkerrera. Egiten due beste modu honetan. Ohitura da, hola egitea katoliko orientalen artean eta ortodoxoen artean. Eta besterik gabe, horixe zen dena gaurkoz.